Kaixo Tokiotik. Oso interesgarria esan geke. Zela jente asko dauen, normalian ikusizeke todo kaletik. Nik ja inbestegutan eukan, eta betianik interesa asko Japon, ordan ja más o menos banik isen kultura, tal, zelako esan, baina ala eta beti txokatzen dau. Bai, oin arte hartu dute japoneseko klasiak, eta ordan ikaziot basikoan. Alfabeto batetik 3 alfabetura, ze japonesak 3 alfabeto dako. Abustura arte, abuztu eta abuztuak 5 arte egongan ezela Japonen. Kaixo Malen, zer moduz? Kaixo Tokiotik. Dana ondo? Bai, dana oso ondo men. Segiro, Tokio inguru horretan? Oin justo gure aldion hasi daiken, orduan baina plan geixo bengeke, ze guzkisa da, orduan ja geixo ikusi geke dana. Baina oin arte, apur bat hotza eta euri pixkat. Neguak gogorrak dira, Tokion? Tokio bertan ez, oin dela aste pare bat, edur pixkat inean, baina ez bezajeraua, eta temperatura be, nik ez dago neke oinatin antzera. Baina apur bat dut bezala Tokio prefekturatik, esan geke edur eta hotz geixo guino bela bai. Eta zelakoa da, egunerokoa munduko hiririk handixenean? Oso interesgarria esan geke. Zela jente asko dauen, normalian ikusizeke todo kaletik, baina urteten bazara tal, da oso entretenidua, dakotzu eskina pila batetan gauza pila bat ikusteko, eta esan geke zela hain diferentia, dakotzu, guretako edozin eskina da, como, wow, barrixa. Ez dakit aurretik ze esperientzia bizi izan dakoa zaren, baina oinatitik Tokiorako saltua handixa izango da, ez? Oso handixa. Esan geke ni bastante mentalizatan etorrela, orduan, banek isen más o menos ze topauko nintzen, baina ala eta beti impresionek jotzu, zuk bizitia. Baina esango neke gaina oinati, herri bat izan da, da totalmente diferentia batez, ikustezulako dauz hainbeste gauza egiteko, oinatin errixa izan da badakotzu, mendi isatan, baina iri kristoana izan dakotzu de todo. Zer izatun zaiena? Nik esango neke geixen dakola zer ikusisa hizkuntzakin, ze hemen hizkuntza japonesa, eta ordan impresin hori de, eske ez dut ulerketan eta ez dut ulerketan. Dauz dana japonesa ez, eta ordan da plan, txoke hori de, wow, benetan da totalmente diferentia. Eta gero, impactua be, plan janarixakin eta harremanetan jenteakin be bastante diferentia da, orduan oitxin bizara. Baina, basoiaz jaia betetxo batzuk, ja honezkero egokituta edo ondiok martxan? Bai, esango neke ja, más o menos oitxu naizela, eta adibidez, jatean naizenean zehoz erostera eta hola, japonez esatu ez dainean zehoz, ja badakiz esan nahi dagoen. Orduan ja, horlako gauzatxoak konturaketan naiz eta ja oitxu naiz. Batez behin jente barrixa datorrela, zegoen azten da, trimestre barrixa, kuatrimestre barrixa, ja jente barrixa dator, eta ordan, ja ikusten dut en plan diferentzia euraktanen artean, en plan de, ja más o menos oitxu naiz. Baina, inglesa jakitea nahikoa da, edo leku askotan ez? Ez, esan geke, más o menos, batzuk badakixela, baina batez Japonen ikasten dago inglesa idatzi eta irakurri. Orduan, entzun eta berba ez dakixeen beste. Askotan simplemente saiatu inglesez, hitz pare bat japonesez, traduktoriaz, zein hizkuntza plan, eta ulerketan zain. Eta basabitz japonierazko klaseak hartzen edo? Bai, oin arte hartu dute japoneseko klaseak, eta orduan ikaziot basikoa, no? En plan, gramatika basikoa, vocabulario basikoa, más o menos izateko kapaza, en plan, nun dau bestia, ni naiz, nun goa naiz. Bai, azkenean alfabeto batetik bestera, era bate zerotik hastia da. Alfabeto batetik 3 alfabetura, ze japonesak 3 alfabeto dako. Orduan, totalmente diferentia horretik nik basikoa bakarrik. 3 alfabetotatik ikaziot 2 diala basikoenak, eta gero bestia dala txinotik hartutakoa. Eta hori da, karakter bakoitzan memorizatu, hori da lan gehixau. Orduan, igual jarratxikot ikasten da, Eta zela egiten da bereizketa hori? Alfabeto bakoitza zerbait konkreturako da edo? Bai, tradizionala da hiragana, dala geixena japonesez idazten dala. Eurak japonesez 3 nazten daue. Orduan, berezuk ez bakitzu 3 ez zara kapaz irakurteko. Orduan, basikoena da hiragana, eta hor dakotzu japonez eurak erabakin da baina. Gero, katakana dala, kanpoko hitzak idazteko, da exactamente iguala hiraganana, baina karakter desberdinak kanpoko hitzentzat. Adibidez, nire izena idazten da katakanan zeda kanpotarra. Eta gero, eurak idazteko da idazten dauen normalian hiragana eta kanji dala txinua. Karakter txinoen artean. Orduan, zuk irakurtu ezunean da igual, hiragana karakter bat, kanji, hiragana, kanji, eta hola. Eta zuk, ontsi bertan orduan esan geke, ze mailatan zauzela, ulertu bai? Egon nintzen, abat mailan, basikoena ulertu de nungoa zara, plan nor nahi zufan, adibidez, faten ezenien dendatara eta hola esatu ez da, nauzu poltza bat, eta holako bezak bat, bai, ez, eskerrik asko,
hemen gaina oso formala izan bizaren ez, osea, ezin jozu esan bai ez, zan biozu ondo nago eta olako gauzak. Baina, zuzeuk berbaiteko, bai, bakotzu ja samurtasun puntu bat, edo ez? Depende ze gai, osea, esaneke, bai, gaixo male naiz, naiz Euskal Herrikoa, lo que sea, posten ezagutzia, olako gauzak bai izaneke, baina gero ja gauza komplikoak zeizatuten muan, diauz formalidadiak eta horrektako nivelak zaitasunana. Ordan nire, en plan, basiko, informal. Ordan, berez nik berba, oza, eurak badakixei nik ezagitela japonez, ordan ondo dau. Baina, oza, ja baldin bakitzu japonez, espero daue nivel bat, hori edukazio nivel bat. Kulturia aipatu duzu, talka hundixa? Nik ja inbestegutan eukan, eta betianik interesa esatazko Japon, ordan ja más o menos, nik isen kultura, tal, zelakoa zan, baina ala eta beti txokaiten dau, euren bizitzeko bizimodua eta euren jarrera. Osa, nik esango nik adiez japonesak diala oso edukauak, eta normalian oso jatorrak, baina dia asko, dakoinez, hain hori de izan binez super jatorra eta super hori askotan dia zakeke faltsuak muan, de igual zuri super irribarretxu eta bai, no seke, eta gero igual, ez da gura zurekin juntau, eta ordan da, en plan, hori asko infatekin dutzu. Eta horrez gain, gastronomia beha aipatu duzu, horbe, salto ondixa. Eurakoin plater basikoak, osea, dia bastante basikoa dakotzu, pues, ramen adibidez dala, pues hori sopa apur bat, fideuak, eta gero igual okela, osea, horrei dia gauzak oitzuzekenak, baina geixo da impactua de, eske ezin jo topau beste janarik, osea, hau bakarri dau. Eta lima zan en plan, hau apur bat tal, bueno, baina eske da batez hori realizau de, eske ezin jo tortilla patata bat bezin, porque ez patatak, osea, dako adiez bakarri patata duntziak. Zer da Tokiotik arretak geixen emundotuna? Tokiotik esango neke batez bere txukuntasuna en plan dana super garbi, super seguru, eta mututzu eta impresinota dana, porque ez guri japonesak zanzko kontuz, ez fan auzo hortara oso peligrosua da, no seke, gufan ginean, nik uste dela Euskal Herriko auzo segurenetaiko bat, hemengo auzo peligrosuena. Eta ordan, holako gauzak, ikustezu Tokion dela, en plan, super garbi eta dana. Gero baita, edifizio danak eta hola, danak barri, oza, ez dut ikusi SB erdi jauzitza tal, ez super txuko. Zeure esperientzien zentrauta, zer keruan zaborra? Oza, ni etorri nahi zona urte bete exchange student moan, orduan ni karreratik neukan 3. urtea derrigorrez kanpora fan biharra. Gainera, nazioarteko harremanak ikasita, are gehiago, importantzia, ezta, kanpora urtetiana? Bai, oza, nik uste asko lagundu zela hortatik, en plan, burbujatik urte zenean, oza, oinarte nik hori dana ikasik eta ez da duzu, oza, ikasi dut, tal, baina ez da, oza, ikusitza zuken persona, ez da duzu, oza, plan, benetan, totalmente diferentia daudana, oza, dako beste mundu bat completamente diferentia, nik aztetela politika, tal, no seke, oza, ikustezu eta historia eta hola, ez datuzu, eske berez, enek isen SB. Eta unibertsitateko egunerokoa, funtzionamentua? Osea, bai da bastante diferentia, esango neke Euskal Hertxik, ze hemen adibidez, unibertsitatean behintzat nerian, aldozu aukeratu, osea, eurak zatutzu, inbezue, ez dakizen ba klase, ez dakizen ba kreitu. Eta zuk aldozu zuk aukeratu, noizin klase horreko, ez da, japonez batzu dako hilaztian 12 klase. Eta horrek erabakin da, guroti lehen urtean aldoten klase danak, eta hola 4. urtean bakarrikin botiru klase, eta TFG-a, eta ja. Urten zara Tokiotik? Osea, aprobetxo duzu Japon orokorrian ezauketako? Japon hondikan, nibilen ez asko Tokio eta beringuruak, dala kristona baita, eta, berez hondiko nien ez fan asko urruna, bain familizia datorrela ingu tipiko Osaka, Kyoto, Nara, adibidez Fukuoka, dala Japonen artean, nu normalian ikustezunean japonese ikusi tal, ez da erketan, baina da japonesei pilo guztetxako, japonesak arafaten dira. Gero baita da Okinawa, dala ja isla bat berau, dala como más tropical tal hola, eta hori beste dela asko ikusten, da, ona hildune zenean, kontuetu nezela berez Japon dakola geixau, ikustezuna baino jentia de Osaka, Kyoto, Nara, eta hori da ikusi aguretena. Oso, ondo, ja bukatzen goiaz, Malen, noiz arte? Japonen? Abuztura arte, uste eta abuztuak 5 arte gongan ezela Japonen. Ze hemen klaseak agoten dira uztaien. Oso, ondo, mila esker, Malen, da segi disfrutaiten. Bai, mila esker. Bai, plazerra. Agur!